alarma gorantako 7. astean sartutegaz. Markinez hemeinen momentuz 15 COVID-19 kaso positibo daukeguz. Nire bezarkadarik ez duena txarto pasau duzuen danon. Pandemia hontako bigarren fase baten sartutegaz. Jada hasi apurka-apurke kalera urtetan. Eta udaletik eskatzen dena da, mesedez, hartu dizen neurri zorrotz danak betetako. Eskerrak nahi dut emon. Eskerrak danoi, zui, Richard danoi. Zuen jokaerie eredugarrez izen dalako. Eskerrak bebai, Sanrokeko langileei. Zeregan ez daukigu COVID-19 kaso positibo dautez. Eta haurik izango di Martinez hemeinen, testak ingo dabe lehenengokuek. Eskerrak, osasun etxeko langile danei, eskerrak bebai, Bekoenta, Berakurbuz, Beartibai, online emon da bezalako klasiek. Eskerrak, maskaria batzuk oparitu uzkuenei. Txotxiki den die, Eudel eta Nemak enpresiak. Pantaiak emon dozku ostera, Maier enpresiek eta Mondragon unibertsitateak. Eskerrik asko merkatarisek. Zabaleko pidaren entzako, gukara jurnaliz eta produktu gerozta, eta itxitxe dago zenentzako udalanien dau, garapen agentziaz neurri batzuk hartzeko. Udaletik hartuko dugu 150.000 euroko partida bat, eta izango da COVID-19 sortu oskun egoera honi aurre itzeko. Izango di, gizarte larrialdietarako laguntzak, merkataritza suspertzeko eta bestelako laguntzak. Udaletxeen lania jarraitzen dugu. Batzordeanak martxan daukeguz. Eta gugaz kontaktu ipintzeko edo zer galdera itzeko badakizue zela nahi. Telefono finkue, 9-4-6-6-6-4, e-mailez behin aldozue, udala@martinezhemein.eus, eta zuzenien niri nahi bodozte zuen, hemen daukezuen nire mugikorra 6-8-8-8-9-9-5. Animo, danon artin lortuko dugu.